Euskararen egunaren bezperetan gaude, eta ziurrenik abenduaren 3an instituzio nagusietako arduradunak aterako dira esaten Euskararen egoera bide honetik doala. Haiek, ekintza asko egiten ari direla Euskararen alde. Aurrera pausu garrantzitsuak eman dituztela. Baina errealitatea oso desberdina da, eta gazte euskaldunok egunero bizitzen dugu hori. Instituzioek Euskararen alde egiten dutela esan bai, baina errealitatean ez dute Euskararen alde egiten. Asko dira Nafarro garaian, asko dira gazteok Nafarro garaian euskaraz bizitzeko dauzkagun trabak, arlo guztietan. Kalean, lanean, zerbitzu publikoetan, aisialdian eta gaur dagokigun kasuan hezkuntzan. Horren adibide dira 1987ko apirilaren 21ean sortu zen UPNA Unibertsitate Publika de Navarra, gaztelera hutsean. Nupeko euskara taldeak urte luzez unibertsitate publikoa euskalduntzeko borroka egin arren 37 urte beranduago, oraindik euskarak bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizarte laneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz Nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik Nupen eskaintzen diren kredituen 129%a da euskaraz. Hori da Nupek ikasle euskaldunoi eskaintzen diguna, 20 apurrak besterik ez. Honen guztiaren testu inguruan, Nupeko Euskara taldetik Euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, Euskararen aurkako jarrera aldatzea, Euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasleen lan baldintzako betzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Gaurkoan, hemen, Iruñeko Burgoen plazan bildu gara 10 gazte. Nupen, euskaraz ikasterik ez dugunok eta euskaraz ikasi alizateko gradua Nupetik kanpo Euskal Herriko beste txoko batzuetara ikastera joan behar izan dugunok. Hau da gure realitate gordina. Gure unibertsitate publikoan, gure hizkuntzan, ikastea ukatzen zaigunon errealitate gordina. Egoera honek erantzuleak ditu, Nafar gobernuko eta Nupeko arduradun ezberdinak. Momentu honetan, Patricia Fanlo, kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea dira egoeraren erantzule nagusiak. Hauei, exigitzen diogu, egoerari buelta emateko ardura hartu dezaten. Hala ere, sobera dakigu, eskakizun hutsarekin ez dugula ezer lortuko, eta horregatik ez gara horretan geratuko. Mobilizatzen jarraitu beharko dugu, eta Nafarroko ikasle eta gazteei adi egoteko deia egiten dizuegu. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta, eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko, eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen, 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Nup euskalduna lortuko duen belaunaldia gara.